eguzki sistema pasiboek ez dute osagai mekanikorik erabiltzen, eta eraikinen osagaiak dira eguzki beroaren jasotze, metatze eta banatze sistema osatzen dutenak. Ala nola, lehioak, ormak eta abar. Oroar, eguzki sistema pasiboek oinarrizko bi osagai dituzte. Ikus ditzagun. Egoaldera begira dagoen beirazko azala, erradiazioa eraikinean sartzen uzten duena, eta eraikinean banatutako bero metaketarako sistema, energia xurgatu, metatu eta banatzen duena. Hori ez gain, eguzkitik babesten duten elementuak ere egon daitezke, ala nola, leioak, telatu egalak eta bar. Nahi ezten gehiagizko eguzki energia oztopatzeko. Berokuntza sistema pasiboak ez dira gai izaten eraikin baten berokuntza eskari guztia asetzeko. Urtaro hotzetan beharrezkoa izaten da berokuntza sistema konbentzionalak erabiltzea. Sistema pasiboak ordea, sistema konbentzional horien energia kontsumoan aurrezte nabarmenak eragiteko gai dira. Euskal Herriko kliman, euneko hogeita amarrin ingururaino aurrez daiteke, eraikinaren diseinua egokia bada. Hori guztia ulertzeko, gogoan izan behar da, egoaldera begira dagoen etxearen aldea dela, eguzki erradiazio gehien eta oberena jasotzen duena. Sistema pasiboen artean, iru mota bere izten dira. Zuzeneko eguzki irabazia, trombe horma eta berotegi atxikia. Iruen oinarria bat bera da. Eguzki erradiazioaren beroa surgatzea eta berotegi efektua aprobetsatzea. <totipos> Zuzeneko eguzki irabazia funtsean betiko leioa baino ez da. Eguzki erradiazioak berotu nahi den tokiko leioak zeharkatu, lurraren eta pareten kontraio Berotu eta beraz, beroa horietan metatuta uzten du. Neguko egun argietan, eguzkiaren altuera hogeita mar gradukoa denean, eguzkira begira dagoen leio vertikal batek, zortzieun eta berrogeita amar bat metro karratu inguruko erradiazioa jasotzen du. Beira, bikoitz arrunt batek, eguzki erradiazioaren euneko irurogeita amar ingururi igarotzen uzten dio. Gainerakoaren zati bat islatu egiten du, eta beste zatia bere baitan metatu. Hau da, eguzkira begira dagoen leioaren metro karratu bakoitza, zei egun bateko berokuntza ematen ari zaio etxe bizitzari. Bost metro zabal eta 2,5 bost metro garai den eta metro karratu bateko leioa duen orma izolatu batek, eun bat bero inguru galtzen ditu kanpo aldera. Gelako eta kanpoko temperaturak, hogei gradu zentigradu eta amar gradu zentigradu direnean urren ezurren. Hortaz, lehioa, gelako temperatura mantentzeko beharrezkoa den berokuntza guztia emateaz gain, bosteun bat gehiago ematen ari da. Gehiagizko bero horrek gelako temperatura igoaraziko du, nonbait metatzen ezpada behintzat. Horregatik, garrantzitsua da paretak eta zorua beroa almen handiko materialez eginak izatea, hormigoia, lauza beiraztatua, totxoa eta bar. Artara, eguzki orduetan material horietan metatutako beroa barru aldera askatuko da urrengo orduetan. Berokuntzan aurrera araz dezakeen azgain, zuzeneko eguzki irabaziko sistema hauek berotutako tokiei argiztapen natural nabarmena eransten diete. Eta hori oso garrantzitsua da ikuspuntu higieniko eta psikologikotik. Trombe deritzon horma beirazko azal bat da. Eta horren atzean oso distantzia txikira, bost cm, bero ahalmen ahondiko horma bat jarri da. Eguzki erradiazioa xurgatu eta metatzeko. Horma horrek ez du inolako isolamendu termikorik izaten. Beiraren aurreko hormaren azalak kolore ilunez pintatuta egon behar du. Ahalik eta erradiazio erasotzaile gehien xurgatzeko. Kolore iluneko azalak xurgatutako energia bero bihurtzen da, eta azaleko temperatura igo egiten da. Beroa, pixkanaka orman zehar eroapenez transmititzen, eta azkenean gelan askatzen da eguzki erradiaziorik ez dagoen orduetan. Hogeita amar zentimetroko lodierako hormigoiak, sortzi ordu inguruko atzerapena eragiten du. Gainera, metatze hormaren goiko eta behko aldean irekigune batzuk eginezkero, aire zirkulazioa sortzen da etxebizitzaren barrualdearen eta beira eta hormaren arteko kanberaren artean eta barruko giroa berehala berotzen da atzerapenik gabe. Zirkulazioa berezko konbekzioz gertatzen da. Beiraren eta hormaren arteko airea horma ukitzean berotu egiten da. Jakina denez, Airearen dentsitatea gutxitu egiten da berotzean eta beraz aire beroena igo egiten da. Gelako aire hotzagoak aire beroak horma eta beiraren artean utzitako utxunea betetzen du. Ura ere berotu egiten da, gora egiten du eta bar. betiko berotegiak bezalakoak dira berotegia txikiak. Jasotako eguzki energia hobeto aprobetsatzeko aldaketa txiki batzuk eginda. Trombe hormaren aldaera direla ere esan daiteke, beira hormatik urrunduta duen trombe horma hain zuzen ere. Negutegia txikia eta berotu beharreko eraikin zatia banatzen dituen horma masiboa izan daiteke, isolatu gabea berau ere trombe horma bezala. Horma horrek ia beti beira azala izaten du, zuzeneko irabazia, eta beraz, eguzki energia jasotzen duen bitariko sistema osatzen du. Horma masiborik ere eraiki daiteke. Horren ordez, barruan isolamendua duen horma arrunta erabilita, baina eguzki kolektore gisa duten errendimendua txikiagoa da. eguzki energia termikoaren bidezko berotze edo oste sistema, bero energia zirkuitu bateko fluiduak surgatzean, metatzean, eta berez, gravitatez edo konbekzioz, zein gailu mekanikoen bidez, pompa, aizagailu, balbula eta horrelako ez, banatzean oinarritzen dena da, eguzki sistema aktiboa. Maiz, eguzki instalazio termiko, terminoa, sistema aktiboa adierazteko erabilioi da. Eguzki energia termikoaz mintzo garenean, eguzki erradiazioak daukan berotasunaren aprobetsamenduaz edo erabileraz ari gara. Izan ere, eguzkiaren energia edo zein gai jotzean degradatu egiten da, eta berotasun bihurtzen Berotasun hori geure ganatzean dago eguzki energia termikoaren gakoa. Euskal Herrian ez dugularik energia fosila undirik, baliabide garrantzizkoa dugu eguzki energia eta bereziki haren alderdi termikoa. Metro karratuko lareun bosteun kilobat orduko aizelor bailitezke urtean. Hau da, irurogeita amabos litro gasoli hori ateratzen diogun energia gutxi gora bera. Halere, oraindik nahikoa urriak dira eguzki energia termikoko instalazioak Euskal Herrian oroar. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, 2000 garren urteko hasieran instalatutako azalera 1000 metro karratukoa zen. Eta Eusko Jaurlaritzak 2000 eta prestatutako energia estrategiaren plan gintzen. 2 mila eunda berrogei metro karratuko azalera ipintzea jotzen zen elburutza. Sistemarik arruntena, metaketa eta banaketa sistema batera konektatutako eguzki kolektore bat edo gehiagoz osatua dago.